Eskerrik asko, hurbiltzeagatik gaurko egun eguzkitsuarekin, batek baino gehiago izan du tentazioa hemen inguruan geratzeko, baina elkartu gara batzuk, ez? Gaurko saioa Arabari solasaldiak deitu diogu eta urbanismoa, migrazioa eta euskara elkarbizitzarako guneak deitu diogu. Eta aipatzea ere, ekimen hau Eusko Ikaskuntzako Bazkide Bolondresen taldea antolatu dugula. Ekimen honen inguruan bazkideok saiatuko gara guretzat edo estrategikoak izan daitezke gaiak modu parte hartzaile batean lantzea, ikuspegi akademikoa, profesionala eta herritarra uztartuz. Bet taldea pasaden urtean sortu genuen eta bertan hainbat bazkide parte hartu izan dugu. Batzu gaur hemen gaude, Jokin Larrañaga, Nineu, Ekain, Leire Gazeo eta tamalez gaurkoan hurbildu ezin izan den Kike ere, buru belarri ibili izan da bera ere gai hau lantzen. Eta aurkeztuko ditut gaurkoan gurekin ditugun bi hizlariak, baten bat baino gehiago ezagutuko dituzue, baina hemen nire eskerrean dago Iñaki Martínez de Luna eta Oiana Santaolaria. Iñaki Martínez de Luna soziologian doktorea da Deustuko Unibertsitatean eta hizkuntzaren soziologian aditua. Bereziki hizkuntza gutxituen eremuan. Euskal Herriko Unibertsitateko soziologia irakaslea izan da, eta 4 hamarkadetan euskararen biziberritze prozesuari eta euskal gizarte errealitateari lotutako ikerketa esanguratsuak zuzendu ditu. Besteak beste, Arrue, Egoz eta EAS bezalako ikerketen bidez. Euskararen erabilera, diskurtso sozialak eta hizkuntza adierazleen sistemak aztertu eta garatzen lagundu du. Ibilbide akademiko eta instituzional zabala izan du Eusko Ikaskuntzan, Euskaltzaindian, Garabiden eta soziolingvistika klusterrean. Azker horren sortzaileetako bat eta lehen lehendakaria izan zen, baita bat aldizkariaren zuzendaria ere. 1986tik 2015era Eusko Jaurlaritzako lehendakaritzako prospekzio soziologikoen kabineteko arduraduda izan zen, eta hainbat hizkuntza politikaren diseinu eta garapenean partu hartu du. 2023an Eusko Ikaskuntzaren Manuel Lekuona sariaren irabazlea izan zen, herriaren garapen kulturarekiko bultzadan egindako ekarpen emaritsuagatik. Euskaltzain urgazalea da eta Arabako lurraldearekin lotura estua mantentzen du, arlo profesional zein pertsonalean. Eta Oiana Santaolaria del Campo, arkitektoa eta hirigintza naiz lurralde antolamenduan aditua da. Gipuzkoako arkitektoen elkargoko batzordekidea eta EHUko Gipuzkoako Ingenieritza Eskolako Arkitektura Saileko irakaslea eta ikertzailea da, eta klaseak ematen ditu arkitektura eskolan. Bere jardun akademiko eta profesionala ondare eraikinaren, hirigintza historikoaren eta eraikinen analisi historiko konstruktiboaren inguruan garatu du. 2017an doktorego tesia defendatu zuen EHUn Hernaniko Aldezarreko bizitegi eraikinen bilakara historiko konstruktiboa aztertuz. Ikerketa hildo horretan hainbat argitalpen eta kongresutan parte hartu du. Besteak beste, Hernaniko enparantza nagusiaren eta Portalondo dorretxearen historia konstruktiboari buruzko lanekin. Arlo profesionalean, hirigintza planen eta berroneratze proiektuen garapenean parte hartu du. Hala nola, Irungo alde historikoko plan berezian eta Errenteriako gaztainu urbanizazio planean. Era berean, etxe bizitzen eta merkataritza lokalen eraberritze proiektuak, estalki eta fatxaden birgaitzeak eta tasazio zein peritu txostenak landu ditu. Ondarearen eta arkitekturaren ikuspegi teknikoa eta historikoa uztartuz. Eta berriki, eta gian ere honetaz ezaguna egiten zaizue, soziolinguistika klusterrean hirigintzaren eragina euskararen erabileraren ikerketan parte hartu izan du. Eta, apur bat saioa kokatzeko, hiriari buruz arituko gara, ez? Hiriak ze aldaketa jasaten dituen, hazkunde aldetikan, urbanismoaren ikuspegitik,
Eta ze modutan, egokitzen den hiria eta bertan bizi garen pertsonok. Eta gaur egun, migrazio prozesuek zenolako eragina duten gure lurraldean, hirian, komunitatean eta euskalduntzan izan duten eragina landuko da. Saioaren helburua ez da saio akademiko bat egitea, da begirada sakonetako katu bat guztioi eskaintzea eta gure artean nolabaiteko gogoeta partekatu bat osatzea. Hala ere, aurkezpenekin eginda, dauzkagu hemen maila goreneko bi aditu eta beraien azalpenak asko lagunduko digute, ez? Eta gaian sartu aurretik, aipatzea nola antolatu dugun saioa, lehenik eta behin kokapen orokor bat egingo dute, lehenengo Oianak hartuko du hitza eta jarraian Iñakik. Ondoren, bertaratutakoen parte hartze aktiboa ere sustatuko dugu, galderen bitartez, eta orduan, Oiana nahi duzunean. Ulertu, espazio txiki batean gertatzen diren harremanak edo gauzak, espazio hori nolakoa den, ulertu gabe globalizazio horretan gertatzen diren edozein ekintza edo fenomeno. Eta espazioa bezala eta eskala bezala garrantzitsua da ere bai denbora. Izan ere, populazioa etengabe historikoki mugitu izan da, migrazioen kontua ez da ezer berria, ez da gutxiago ere, eta denboran zehar mugimendu horiek eman izan dira toki batetik bestera arrazoi askorengatik. Lehen, migrazio mugimendu horiek oso denbora luzean ematen baziren, mendeetan zehar, gaur egun aldaketa soziopolitikoek erabat azkar aldatzen dira eta horrek ere eragina dauka gure espazioan zuzenki. Orduan, hemen ipinituan irudi guzti hauek, horekarri dudan liburu oso interesgarri batetik aterata dago, da migrazioen la ruta de la humanidad, eta hitz egiten du historian zehar pertsonak munduan nola mugitu garen eta zergatik mugitu izan garen. Azten da Neandertaletatik, nola Afrikatik hegoaldera igo ziren, hor klima kontuak eta elikagai kontuak egon ziren, eta historian zehar arrazoiak, mugitzearen arrazoiak etengabe aldatu dira. Historia niretzako ezinbestekoa da, beti mai gainean izan behar dugu, azkenean historiak erakusten digu behin da berriz, errepikatu egiten dela, eta ikasi egin behar da historian gertatzen den kontu guztietatik, ez da. Hemen irudi batzuk ipini ditut, planoz betetago eta oso interesgarria da, nola lehen gaiek ere mugitu zuten pertsona fluxu handi bat, nola Asia zetaren bidez konektatu ahal izan zen Europarekin, baita metala eta horrelako lehen gaiak bilatzean, erdiaroan nola ez jangoikoaren senda guzti horiek ere mugimendu importanteak sortu zituzten gure lurraldean, eta noski Doneiako bidea guretik pasatzen dena ondo ezagutzen duguna. Amerika 1982an aurkitu zutenetik, hortzen sortu ziren fluxu guztiak ere. Eta mugimendu guzti hauek, hemen noski itxasuntzia, lurrun itxasuntzia sortu zanean, Europatik Amerikara egon zen migrazio guzti horiek, ere ondo adirazita daude. Mugimendu guzti hauek, hemen ikusten duguna, 40 milioi, 50 milioi pertsona mugitzeko gaitasuna izan dute. Eta hori kontutan izan da, lehenoko munduko populazioa asko txikiagoa zela gaur egunarekin konparatzen baldin badugu. Mugimendu horiek mendeetan zehar eman dira, baina gaur egungo egoera erabat ezberdina da. Eta hemen irudi honetan ondo reflejatzen da, nola geziak alde batera eta bestera doaz eta proportzio kopuru ezberdinekin. Arrazoien nagusienak, danak buruan dauzkagunak dira, mundu hobe baten bila, baldintza hobeago batzuk bilatzen du jendeak, Afrikatik etorren kopurua handia da, toki guztietara, baina beste fluxu mota batzuk ere badaude. Noski indarkeriak sortutakoa, gatazkek sortutakoa, eta baina esan dezagun klase sozial edo rekurso gutxien dauzkatenaz gain badaude beste mugimendu asko gaur egun. Eta denbora ere berriro garrantzitsua da. Epe baterako izan daiteke, epe luze baterako, bizitzeko intentzioarekin, edo epe motz baterako. Eta mugimendu horiek izugarrizkoa dira. Adituen jesa edo fuga de cerebros ditzen dana adibidez, 60 milioi pertsona mugitzen ditu munduan ere bai. Edo turismoaren kasua.
ez, turismoa epe motz baterako edo luzeagorako, baina azkenean eragina dauka guztionek gure hirietan. Beste mugimendu edo fluxu nabarmen bat eta goraka doana da landalurratik hirietara doan jendea. Munduan geroz eta gehiago gara, eta geroz eta gehiago bizi gara hirietan. Duela urte batzuk 10 megapolis baldin bazeuden munduan, megapolis da 10 milioi pertsona baino gehiagoko hiriak, izugarriak, estimatzen da hemendikan 20 urtetara 50 bat izatea. Eta bereziki Asia inguru horretan. Europa gutxi hazten ari da, konparatuta beste toki batzuekin, hor noski orografia eta kokagunea noski eragin zuzena dauka guzti horretan, baina tendentzia hiri handietara jutarena da. Bueno, zirkulo honetan tamaina gertzen da, 35 milioi hiri bat, handiagoak ere badaude. Estatu espainolean 59 milioi pertsona daude edo gaude, eta Euskal Herrian ez gara edo 3 milioi bat gara, ez gutxi gora bera. Eta hitz egiten ari gara 35 milioi pertsonetako hiri batetaz, ez? Eta horre daukan estentsioa. Beraz, bueno, gurea nahiko lurralde txikia da eta berezitasun askorekin. Ia pixkat eskalan jaitsita eta gurera etorrita, esandakoa. 3 milioi pertsona eta oso lurralde txikia konparatuta munduko hainbat fenomenoekin. Hori bai, txikia izan da, ez du esan nahi homogeneoa dana, ez da gutxiago ere. Zer nodakigu Euskal Herrian dauden herri guztietatik bat ez dela bestearen berdina. Bakoitzak bere berezitasuna dauka. Eta guzti hau lotuta dago ere, gure orografiarekin. Orografia eta hiriak erabat lotuta daude, edo herriak, asentamentuak. Dena bat da. Plano hau 16. mendekoa da, olako plano zaharrak asko gustatzen zaizkit, eta oso esageratuak agertzen dira mendiak eta ibaiak eta itsasoaren eragin hori, ez? Eta argi ikusten dugu, badakigu, alde batetik Pirineoak hor ditugula, itsasoa hor daukagu, eta hemen isurialdeak markatzen duen lerro importante hau. Pio Barojak ere esaten zuen, lurraldearen arabera asentamentu ezberdinak zeudela, eta iparraldeko zona hau askoz malkartsuagoa dela, aldapa pila bat dituenak, eta baiarak elkartzu daudenak itsasoarekiko, hor ibaiaren inguruan eraikitzen direla herriak. Eta hegoaldean aldiz, Ebrora eta beraz Mediterraneora doazen ur guzti hauek biltzen dituen lurralde zati hau, beste orografia bat dauka, lauagoa dena, eta klima ere bestelakoa da. Eta asentamentuak guztiz ezberdinak dira. Badakigu hemen burua Gasteiz dela, eta Gasteizek inguruko herritxo guzti horiek biltzen ditu nolabait, eta gero itzen goet horri buruz, eta Nafarroan Iruña da burua. Aldiz, Bizkaia eta Gipuzkoan polinuklearrak direla aipatzen nahi dugu, azkenean herri askok osatzen dutelako, eta oso sakabanatuak daudelako lurraldean zehar eta beriziki baiara fondo horietan zehar. Gain jartze honetan, hemen aurkitzen ditugun kolore hauek euskalkiak dira, eta honek adierazten digu ere, azkenean baiara guzti horietan egiten den bizitza, edo pertsona guzti horien harremana asko handiagoa dela beste baiarakoekin egiten dena baino. Eta lurralde unitatea garai batean ere horrela definitu zen, baiaraka. Hori zen, oain ezagutzen ditugu limite administratiboak baino lehen zegoen sailkapen natural hori, eta badu zentzua handia, ez da? Bueno, hemen beste plano batzuk ageri dira, eta pixkat aipatzen nuen lehen ondo ikusten da, ez? Hau Europako Batasunak egiten duen sailkapen bada, degurbakoa, nun berizten den landa eremua, bitarteko zonaldea eta hiriguneak, eta argi ikusten da Araba eta Iruñak duen garrantzi hori herriarekiko, eta nola Bizkaian eta Gipuzkoan, eta Lapurdi ere hor dago, bere kostaldean zentratuta daukana populazio gehiena, nola sakabanatuagoa dago. Ez eta aipatu, baina badago zaldi bat esaten duena, Erdi Aroan bideek sortzen zituztela hiriak, hau da, bereziki Doneiako bidea, Erromatarren bidean gainean eraiki zena,
bide berdinak dira moldatuta, baina badu ere logika ere bai, bide horiek sortzen zituzten hiriak. Bideaz bat ez egon bizitza eta ez egon asentamenturik. Eta kalearen inguruan sortzen ziren, edo nukleo baten inguruan, eta bar. Iraultza industriala eta gero, alderantzizkoa gertatzen da. Hiriek sortzen dituzte bideak. Bide batzuk eginda daude aurrez, baina hiri bat bestearekin elkartu nahi badegu, edo zein beste arrazoiengatik posible da ditugun azpiegiturak baimentzen dutelako horrako loturak egitea. Eta hori importantea dare bai. Ze hiri nahi dugun handitzea, zein ez, nun sortu nahi dugu hiri bat, eta nun ez. Gaur egun beste era batera planteatzen da. Baina, noski, bideen arteko harreman hori, eta populazioaren artekoa ezinbestekoa ulertzea. Eta batzuk hasi egiten dira azpiegiturak eta ekonomikoki baldintza hobeagoak dituztelako, eta beste batzuk jaitsi egiten dira. Ekonomia aldetik, noski lurraldeak eta aipatu dugun guzti hori zerikusia dauka. Turismoarekin asko kostaldean daude, naiz eta orain potentziatzen ari den turismoa, barneko turismo hori, baina industria aldetik Gipuzkoa, Bizkaia lehenak izan ziren fabrika guztiak eta industria guzti hori potentziatzen, eta horretarako bailarak erabiltzen zituzten, eta portua zer esanik ez, Bilbok izan zuen importantzia bere garaian, eta orain daukana ere bai, eta Araban eta Nafarroan bestelako ekonomia sektoreak aurkitzen ditugu. Noski lurrak baimentzen duelako. Bi plano hauek interesgarriak dira, lurralde antolaketako gidalerroetatik aterata dago, hau Eusko Jaurlaritzako web orrian topa dezakezue dokumento guztia, baina badira plano batzuk non agertzen diran eremu funtzional bakoitzeko buruak zeintzu diren eta zein dan bere erakarpen fluxua edo, herri daude beraien menpe nolabait esatearren. Eta argi ikusten da Gasteizen kasuan, Araba nola dan nukleo importanteenetako bat. Zi guzti horiek adierazten dute, eta ondoren hor laguardia agertzen da azpikaldean baita bere eremuarekin. Baina, fijatzen bagea Bizkaia eta Gipuzkoan ikusten dugu errealitatea erabat ezberdina dela. Eta hori lotuta dago esandako guztiarekin. Eta beste plano honetan, erkidegokoa da, Nafarroa badauzka ere beste gidalerro propioak eta antzeko planoak ere baditu, baina ez dut ekarri. Hemen agertzen da, eta guzti horrekin lotuta dago, ze munizipio hazten ari diren populazioz eta zeintzuk jaisten ari diren. Eta hemen lurralde mailako plangintza honetan, markatzen dira estrategia orokorrak lurraldearenak. Orduan, hainbat sektore ekonomiarekin lotuta daudenak edo migrazioarekin manejatzen diren datuen arabera estrategia batzuk diseinatzen dira eskala honetan, ondoren udalerri bakoitza plan territorial partziala egiten da eta ondoren hiri bakoitzak garatu egiten du bere herrian. Beraz, herri bat aztea nahi baldin bada, hemen erabakitzen baldin bada, planteatuko du gehiagoreiki bar dela, nolabait jendea erakartzeko sektore ekonomikoak indartu egin behar direla edo azpiegiturak indartu egin behar direla eta bar. Baina, pixkat datu guzti hauekin manejatzen da guzti hori. Eta dakigunez, hazkundeari buruz ari gara etengabe hitz egiten, baina badaude beste herri batzuk desazkundea bizitzen ari direnak. Eta, hemen ikusten ditugu fluxo guzti hauek, baina egia da, batzutan herri batzuk ez dutela ondoko herriekin polarizatzen, ez? Eta, hemen adibide batzuk jarri ditut, Gasteizen kasuan Logroñorekin harreman handia dauka, edo Arrasaterekin, edo, ez dakit Tudelak adibidez Zaragozarekin, ez naizna naturalki erlazio hori ez izan, batzutan beste arrazoi batzuengatik horrelako hiri-sareak ere eman daitezke. Eta, pixkat, ez lusatu nahi zen dut, baina lusatzen ari naiz gehiagi, bukatzeko eta gaian kokatzeko soziolinguistikako klusterrarekin eta hirigintzako beste irakasle batzuekin, unibertsitatean, garatu genuen 3 urtetako lan bat eta martxoan ondorioen txostena argitaratu genuen.
Eta, bueno, ez dakit jakingo duzuen, soziolinguistikako klusterrak urteak daramatza kalean entzuketak egiten, eta, bueno, ondorioztatzen ze herritan onditu den euskararen erabilera kalean edo gutxitzen. 80. hamarkadatik, beraz, datu base importante bat dauka, eta normalean, eta hori Iñakik asko hobeto azalduko du, ezagutzaren arabera, ezagutza mailaren arabera, gehiago hitz egiten da euskeraz kalean, ez? Baina batzutan gertatzen da hori ez dela horrela. Eta orduan badaude fenomeno batzuk bateratzen direla logika batzuetatik. Eta orduan planteatu ziguten ea hirigintzak edo hiriak aldatu diren heinean, bertan dagoen jendea edo ohiturak aldatu zitezkeen. Eta galdera potoloa da, baina sainatu ginen erantzuten kostata metodo bat bera bilatzen. Baina lehenengo egin genuena izan zen, eta ikusi ditugun grafiko asko ikerketatik aterata daude, talde bat gara, ez ni bakarrik egin, noski. Lurralde mailako irakurketa bat egin. Ikusteko herri bakoitza non kokatua dagoen eta ze beste herrien influentzia izan zezakeen. Hau, soziolinguistiko klusterreko beste ikerketa batetik dator, baina bada horrelako fluxu plano handi bat, non ikusten dira herri bakoitzak nora jotzen diren eta nora etortzen diren. Eta interesantea da ulertzeko ondoko herrien influentzia eta bakoitza daukan erakargartasuna ondoko herriekiko. Eta beste hainbat azterketa egin genituen, adibidez den desagerpena edo komertzio handien sorrerak, eta komunikazioak ere nola aldatu diren, nola komunikatzen da herri bat bestearekin, industria kopurua, lantegiak, eta datu pila bat lortu genituen lurralde mailan, eta ondoren 5 herri aukeratu genituen ikerketarako. Zarautz, Gernika, Tolosa, Amorebieta eta Hernani. Hau zarautzeko planoa da, eta lortu genuen informazio pila bat Eustatetik, alde batetik, informazio numerikoa, denboran zehar, ondoren bazuen udalerri batzuk informazio gehiago eskaintzen zizkigutenak, bankuak eta komertzioak eta guzti horren inguruko datuak, eta horretaz gain, bizilagunekin bildu ginen, eta beraien iritzia eskatu genion, beraien herria nola ulertzen zuten eta ze eraldaketa egon zen ulertzeko hobeto, ez? Eta erabaki genuen nik uste garrantzitsua dela eta horretaz sakonduko dugula gehiago, konparazioak egite aldera, auzoa izan bar zuela unitate erreferentziala, erreferentziasko unitatea. Orduan ez genituen erabili administratiboki banatuta dauden auzoak, planoetan agertzen dana, baizik eta bizilagunek beraiek nola ulertzen zuten multzokatze hori, nori biltzen zen bertako jendea. Ez administratiboki udaletxeak nola gestionatzen duen, baizik eta nola ulertzen zuten. Eta baita azterketa horretan ere planteatzen genien nola perzibitzen zituzten beraiek espazio publikoak. Plaza publiko bat zer dan espazio bat komunitarioan, onbertan egoten diren, eta ze ibilbide egiten zituzten toki batetik bestera, nondikan gustatzen zitzaien jutea, eta ze ibilbide, zuten erabiltzen, edo egunerokotasunan zer egiten zuten, erosketak nun egiten zituzten, eta horrelako kontuak ondoren informazio guzti honekin gain jartzeko eta ikusteko jendea nondikan juntzitekeen. Ez da aipatu, baina soziolinguistikako klusterrak hasiera batean informazioa biltzen zuen, ikusten zuen jendearen arabera, baina gaur egun geolokalizatua dauka informazio guzti hori. Orduan badaki elkarrizketa bakoitza ze puntutan gertatu den. Eta hori guretzako oso baliotsua da, azkenean kokatu alditugulako euskeraz erderaz non hitz egiten duen jendea toki konkretu batean. Eta horrek informazio pila bat ematen digu. Horren arabera ipatutakoarekin auzo bakoitzean adierazle batzuk atera genituen, ulertzeko auzo hori alde batetik ze harremana zeukan beste ingurukoekin, erakartzeko potentziala zuen eta beraz ondoko auzo bateko jendea topatu dezakegun auzo horretan, ze ekipamentu dauzkan, ekipamentuaren arabera administratiboa da, edo polikiroldegia da, edo ikastola txiki baden ze motako jendea mugitukan toki batetik bestera, nork erakarriko duen, ze denda dauden, adierazle pila bat, eta noski euskararen inguruko beste aldagai guzti horiek. Eta informazio
pila bat genuenez, hori gestionatzeko estadistika azkenean da lagunik onena. Orduan, bueno, sartu genuen hainbat programetan, eta programa guzti horiek hainbeste informazio dagonean laguntzen dizute aldagai guzti horien arteko korrelazio hori bilatzen. Eta ulertzen pixka ze faktore diren erlazio gehiena daukatean euskararen erabilperarekin edo kontrakoa. Eta adibidez, hau nik uste oso esanguratsua da, kolore ilunez agertzen dena da korrelazioa handiena daukaten aldegaiak, noski hemen eskinako guzti hauek euskararen ingurukoak dira, euskararen ezagutza, euskararen erabilpena, eta logikoa da bat izatea. Eta gero, atera ziren gauza berezi batzuk, adibidez ikastolen inguruan euskararen erabilpena gehiago handiagoa da, hori badu zerikusia aurrek gehiago erabiltzen dutelako besteekin baino, eta hor soziolinguistikakoekin joan ginen olako ondorioak ateratzen. Estadistikarekin ere bai, soilik aldagai urbanistikoak sartuta, bi klusterizazio bat eginda, bi auzo mota atera ziren, nabarmenki bereiziak, oso bereiziak, hitz egiten egon gara, Iñaki eta biok, eta biek dira erdigune funtzionalak deitu ditugunak, eta dagozkie aldezarrak eta ensantxei. Lehenengo hirien hazkunde hori, 19. mendera arte, 20. mendearen hasieran emandako hazkunde horiei. Zer gertatzen da auzo hauetan zintzu dira beraien berezitasunak? Tailerrak, komertzioak, populazio guztia han zegoela. Dena gertatzen da hor. Eta oso dentsitatea handiko tokiak dira, bizitza dago, dana pilatzen da hor. Hortikan aurrera sortu diren auzo guztiak, kasu gehiago beharko genituzke hemen ere sailkapen bat egiteko, baina beste ezaugarri oso ezberdinak dituzte. Zonifikazioaz hitz egin behar dugu, kasu hontan, non hemendikan aurrera konturatzen dira industria, hiritik kanpo atera behar dela, auzo residentzialak egiten dira, aisia pasatzeko beste auzo bat egiten den, eta beraz zonifikatu egiten dira hiriko funtzio guzti horiek. Horrek ekartzen du ere bai kotxearen erabilpenaren areagotzea, errepidik gehiago egitea, eta erlazio pertsonal horiek urriagoak izatea kalean, hainbat kasutan. Nez gehiago luzatuko, sartuko naiz hemen, ustedia luzatzen ari naizela. Eta, plano hau denok ezagutzen dugu, baina uste ondo ikusten dela ere bai, hemen aipatzen genuen kasu hau orografiak ze garrantzia duen, nola asentatzen diren iparralde hontan, eta hemen bi lautada handi hauetan Gasteiz eta Iruña nola agertzen diren. Hau ezagutzen dezueni baino beto, aldezarreko planoa dugu, bere hazkundearekin, auzo funtzional horietan sartuko zana, eta hemen urrengo auzo mota kluster berdinean sartzen dena, Zabalgunea edo Ensantxea. Hau Gasteizen aurkitzen dugu, baina Iruñan, Bilbon eta Donostian kasu berdina izan zen. Harresiak bota eta lehen hazkunde hori eman zen normalean trenbidea eraikitzen zanean, trenbide geltokia zegoen tokira, azkenean hori zen beste herriekin komunikatzeko modua. Hendikan for eta kotxea demokratizatu arte, trenbidea zen garraio modua. Hori da, bi auzo mota guzti hauek, hor daudenak oraindik eta bizitza daukatenak, badaude identifikatu daitezke auzo mota pila bat, historian zehar, langileen auzoak, hautzen dugu industria batzuen ondoan sortutako langileen etxe horiek, desarrollismo garaian, iraultza industrial horretan, 60. hamarkadan sortu ziren izugarrizko auzo hauek, jendea txaboletan bizitzan, ez gaude lehenengo aldiz emergentzia habitazional batean, baina kasu honetan, emergentzia habitazionala zen ertxerik etzegoelako, eta jendea hirietan bizi nahi zuelako. Gaur egun etxeagoa daude, baina garestiak dira, bi arazo ezberdin dira. Baina hemen bai konpondu zutela horrelako poligono izugarriak egiten. Non etxe bizitzak gainendu zituzten eta urbanizazioa ez. Orduan toki batzuetan errepideri gabeko guneak ziren eta gaur egun horiek birgaitzen dihardute askok. Eta bukatzeko, gaur egungo Gasteizko planoa, ni baino asko hobeto ezagutzen dezutena, baina ondo ikusten dana nola geratzen du. Hemen nola geratu dira
lehenengo bi auzo txiki horiek hiri guztia osatzen zutenak, eta pixkanaka nola onditzen joan zen industria gune guzti hauek oso ondo identifikatzen dira. Egia da, industrializazioa Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan baino askoz beranduago etorri zala. Kontratu ziren atzean geratzen ari zirela, horre motivazio bat egon zan, lurrak oparitzen ziren, motivazio fiskalak ere bai, industria etorrila alizateko, eta beraz Araba beranduago industrializatu zen. Baina, egin zuenean, haundik egin zuen, eta ikusten da hemen. Eta hemen jarri dituan irudi batzuk, dira pixka taldezarreko, irudi batan santxekoa, bereiztasunak dituztelako, eta de hecho Googleetik egin ditun bilaketa hauek, baina jendea zegoen toki guztietan, eta aldiz, orain hitz egingo dugu pixkat horren inguruan, baina etxe bizitza unifamiliarrak dauden auzoetan, bizitzarik ez dago. Azkenean, espazio publikoaren kalitatea ez du motibatzen bertan egoteko. Errepideak dira, eta ondoren espaloi bat horma batekin, partzela pribatua bereiztuaz, eta hori garrantzitsua da. Eta hau da, pixka gaur egungo auzoen modeloa. Gero aipatuko duguna, baina, auzo guztiak oso antzekoak dira, ematen du, erregela batekin eginda dauela hiri batean eta bestean, baina, horri buruz hitz egingo. Besterik gabe, ekingo diogu datu batzuei eta duela 3 urte udako ikastarotan aurkeztutako lan baten emaitza batzuk dira, eta atzerritar jatorriko biztanleen euskararen aurreko jarrerak ikerketa baten emaitzak. Ikerketaren jabeak eta bultzatzaileak izan ziren Xabier Ayerdi eta Pepe Olega. Eta niri datuak interpretatzeko eta saltzeko enkargoa eman zidaten, eta horietako batzuk hemen dituzue. Baldintza demolinguistiko orokorrak. Batetik dauzkagu etorkinen kasua, etorkinek erdaldunen proporzioa areagotu egiten dutela. Hori da kalean egon daiteken zea bat, eta bestetik hemen letra pixka bat joan dira. Hori bakarrik falta zitzaigun. Euskararen egoera prekarioa izanik, gainera etorkinen etorrerekin, baldintzak oraindik okerrago ez da. Zer dia planteamendu hauek, parez parekoa, aurrez aurrekoa. Hemen Xabier Barandiaranek aipatzen zuen demografia dela gaur egungo gakoetako bat, ez da. Eta demografia hortan inmigrazioa da nolabait gehien azpimarratzen den elementuetako bat. Ez bakarra, baina bai. Eta inmigrazioa aukera gisa, ez arazo gisa planteatu behar dela. Eta horretarako identitate kolektibo, plural eta dinamiko baterako baldintza berriak sortu behar direla. Orduan, Xabierrek berak jarraitzen zuen esaten, pertsona migratzaileek euskarari buruzko narratiba bazterketa eta sarrera oztopoen terminotan barneratzen badute, euskararen isolamendu sozial handiagoa gertatuko da. Ze gertatzen da etorkinekin? Hori da panorama, oro har, gure ikuspegitik hartuta, ezta? Eta inkesta hortan, hor badaude hainbat esaldi, eta inkesta egin zen ia 2000ko etorkineri, orduan haiek bakarrik hitz egiten dute inkesta hontan, eta kolore berdean dagoen onarpena, ezta? Me gusta que los niños y niñas aprendan euskera, alako esaldiak, saber euskera te abre puertas, alako esaldiak oso ondo hartuak ziren, ezta? Gero ja erdigunean, saber algo de euskera sirve mucho, zen jaisten, ala ere oraindik nagusia zen, me gusta aprender nuevas lenguas, como el euskera, eta ja, ezeskoa hasi da nagusitzen planteamendu oso markatu batzutan. Aprender euskera es importante para mí, kasu gehienetan ez.
todas las personas de la CAP deberían saber euskera, eta prefiero consumir contenidos en euskera. Hemen agertzen ez den esaldi bat, todas las personas que trabajan en la comunidad autónoma vasca tendrían que saber euskera. Ezetz, logikoa denez, ez da, beraien ikuspegitik. Bueno, hemen tarteko esaldi batzuk eta, bueno, esan nahi positiboa buelta eman da, interpretatzeko konplexoagoa berdin dio. Aurrera begira. Aurrera begira zer, kontuan hartu behar dugu Maslowek diseinatu zuen piramidea. Eta piramide hortan, piramideak balio du pertsonentzako edo komunitateentzako. Piramide hontan, oinarrian daude denok ditugun premia fisiologikoak, arnasa, elikadura, deskantsua, sexua eta gero badator seguritatea, fisikoa, lan aldetik, bizibaliabideak, familia, osasuna, gero sozialak, laguntasuna, harremanak, intimitatea, eta gorantza joan ala, azten gara premia, ez da nola kalifikatu, espiritualago batzuekin edo exito, arrakasta, errekonozimendua, konfidantza, eta goien dago autorrealizazioa. Baina konturatu behar dugu etorkinengan nagusitzen diren premiak hauek direla. Hasiera batean, behintzat, ez da. Eta euskaltzaleen nahiak beste parametro hauetan kokatzen direla. Orduan, elkarri ezagutu eta elkarri ulertu behar diogu. Gure premiak ez dira bete-betean haiek nagusiki dituztenak, eta haiek ikusi beharko lehituzkete ere gure premiak nolakoak diren. Hori bai da aurrera elkarrekin aurrera egin ahal izateko baldintzetako bat, ezta. Eta Xabierrek proposatzen zuen behar dugu etengabeko elkarrizketa inmigrazioarekin, elkarrizketa. Identifika dezatela euskara harrerarekin, kulturaniztasunarekin, irekitasunarekin, eta bere itxaropenak lortzea albidetzen duen munduarekin. Ez oztopo, baizik eta beraien premiak asetzea bideratzen duen aukerarekin. Bakoa da hori nola lortu, ezta? Baina argi dago gure gizartean getoak sortzerik ez badugu nahi, elkarrengana hurbildu beharko dugula. Seguru bidaian izan zaretenean hiri handietan, Europako hiri handietan, adibidez, auzo komunitate propio bana agertzen dela. Ez esklusiboki, baina ia. Parisen aireportutik zentro aldera, auzo bakoitzan ateratzen zaizu kultura diferente bat, metroan, pomba. Claro, hori getizazio bat izan liteke, ez da? Gainera, irizpide Xabierrek hasieran aipatu bezala, irizpideak euskararen inguruan kasu hontan baztertzaileak balira, orduan, berdut euskararik nahi, ez da? Orduan, oro har eta laburpen bezala, zein da etorkinek daukaten balorazioa edo pertzepzioa edo pertzepzio eta balorazioa. Eta nolabaiteko amia bat eginda, mehatxuetan ikusten ditugu ideologikoak. Hemen denok euskara bai, ala bai, lan egiteko, eta beste, eta zer. Gero ja irikitzen hasten dira, baldintza, aukera bezala baldintza
afektiboak, bai, euskara polita, hizkuntza guztiak ikastea politxa, euskara jakitea lagungarria da, aberatsa da, bueno, halakoak. Ahulezia gertatzen da, ez dutela antzematen euskara balio integratzaile bezala. Bai, zonalde elkarrizketatuen artean, zonalde oso euskaldunetan bizi direnen aldetik percepzio hau positiboagoak dira. Integratzailea da euskara eta instrumentalagoa da euskara. Baina adibidez, Araba bezalako zonalde batean, bertakook ez badaukago euskararen premiarik bizitzeko, haiek are gutxiago. Orduan, hori ahulezia da, hauek ikusiko balute benetan behar dutela, arrimatuko lirateke. Eta indargune oso positiboa beraien aurrei begira. Bai, gure aurrek ikasi behar dute, oso lagungarri gertatuko zaie, ateak irekiko dizkie, lagungarria izango zaie, bueno, orduan, seme-alabek euskara ikas dezaten entusiasmo guztia. Baina, bueno, badauzkagu ahulesiak eta badauzkagu ahulesi hauek gure baitan badaude horietako asko, bertakook ez badugu euskara ikasi oroar, zergatik ikasi beharko lukete haiek, ezta? Orduan, haiek ikusten dutenaren arabera, eta berriz diot zonalde euskaldunagoetan batetik askoz gehiago dira euskara ja ikasia dutenak, eta askoz kopuru handiagoa da, valorazio oso positiboak eta pragmatikoak euskaren inguruan dauzkatenak, ezta. Orduan, gizarteak euskararekin oroar aurrera egingo balu, etorkinak segurasko gehiago hurbilduko lirateke, ikusiko lukete aukera gehiago maila guztietan, pragmatikoetan batez ere, baina ez bakarrik, afektibotan eta baita ere, ze euskaldundu diren etorkinentzat oso arrotasun puntu bat sentitzen dute, beste batzuen aurrean euskaldun bezala agertan daitezkenean. Gu ere bagara. Eta, bueno, orduan hortik etorkinen percepzioa eta orain justu aurten bukatu dute klusterrean, beti ere, kasualidadea da, baina klusterren eskutik gabiltza, egin dute diagnostiko bat hizkuntzak bizi berritzeko nazioarteko diskurtsoak. Eta azterketa egin dute 81 komunitatekin mundu mailan pertsona jakin batzuk elkarrizketatuz 80 komunitate horietan, eta komunitate horiek kontinente guztietakoak dira. Eta orduan ez da analisi estatistiko bat, baizik eta kualitatiboa, edukien zentratua, eta sintesi modua hauek atera dituzte hemen lau ardatz, edo lau dimentsio. Dimentsio simboliko ekologikoa. Zergatik komunitate horietan azpimarratzen den beraien hizkuntza defendatzearen garrantzia. Logikoa denez, nortasuna, kultura, memoria, simboliko ideologikoak, ezta. Gero, bigarren dimentsio bat, dimentsio politiko eraldatzailea, justizia soziala, hizkuntza eskubideak, justizia linguistikoa, gainera horretan askotan azpimarratzen da kolonizazioaren eskutik eta halako prozesuen eskutik suntsituak izan direla, zapalduak izan direla eta hori da beraien argumentazioa, beraien hizkuntzen aldeko planteamentutan
azpimarratzen duten iraganeko errealitate gordin bat, ezta. Baina oraingo belaunaldiek ere horren berri izan behar dutela. Eta dimentsio pragmatikoa, balio ekonomikoa, sozioekonomikoa, integraziorakoa, edo abantailaren bat maila profesionalean edo denean. Eta zeharkako dimentsioa sortzen dute hauek, eta da erantzunkizun partekatuaren ardatza. Eta horretan txertatzen dute norbanakoak, komunitatea, antolamendu mota guztiak, erakunde publikoak, nazioarteko saren konpromiso eta lankidetza, eta momentu honetan nik uste honetan gabiltzala Euskal Herritik begiratuta behintzat. Hemen ari gara gero eta modu sendoago lantzen norbanakoen komunitatearen, erakunde publikoen lankidetza hainbat ekimenetan, hori ezinbestekoa da. Eta baita ere ari gara jauzia egiten nazioarteko mailara. Eta bueno, justu soziolinguistika klusterrak berak, Garabide elkarteak, plazara, iparraldeko plazara, eta topak bat egin dugu proiektu batean, irailean egongo da nazioarte mailako kongresu bat, non hizkuntza gutxituen defentsan landu beharreko arrazoiak, diskurtsoak, motivazioak planteatuko diren, aztertuko diren, eta hortik aurrera baliteke beste nazioarteko ekimen berriak ere sortzea. Gaur egun ez dut ezer aipatuko, baina pausoak ari dira ematen hildo hontan nazioarte mailan. Eta, bueno, hori importantea izango da, konturatu behar dugu hizkuntza gutxituen galera ez dela kasualidadea, beti horren atzean dagoen arrazoia da edo komunitate ekonomikoki oso potentea izatea, edo militarki, edo politikoki, edo hiru dimentsio horiek batera, ezta. Orduan, halako dinamikei aurre egin ahal izateko eskutik joan behar dugu mundu mailako komunitateak. Saretu behar dugu, bide berriak aztertu behar ditugu, jorratu behar ditugu, eta erantzunak ere koordinatuak eta partekatuak egin behar ditugu. Eta, bueno, oain zuen esku gelditzen da dena. Eskerrik asko. Elkar lotuta ez, dauden bi gaiak dira. Espazio fisikoa eta bertan bizi garen pertsonak, eta espazioa bera nola albidetzen dituen gure arteko harremanak. Orduan, Oianari luzatuko dizkiot galdera batzuk, berak erantzun ditzala nahi diun moduan, eta gero Iñakiri ere beste batzuk. Galdera orokorrak dira, ez? Hiriek edo auzoek zen nolako harremanak sortzen dituzten, ze espazioak behar ditugu, benetako elkarbizitza batetarako, eta nola eragiten duen urbanismoak eta hiri antolaketa pertsonen arteko distantzian edo hurbiltasunean. Eta zehazki Iñakiri zuzenduta, ea euskara elkarbizitzarako tresna izan daiteken, ze espazio barko lituzkeen elkarbizitza hori modu egoki batean sustatzeko, pertsona migratuek zer irudi edo esperientzia eskaintzen dioten euskarari eta beraiek zer jasotzen duten hortikan, eta orokorrean ze espazio diren benetan inklusiboak. Orduan, Oiana, zuretzan da botan nahi dizun. Bale, rundik hasiko naiz. Nik uste, nire aurkezpenean bukatu dudan modua hasiko naizena izango dela, gutxi gora bera, eta bada hor niretzako oso importantea den faktorea, eta da
ze funtzio, ze gertatzen den auzo horietan. Ze jarduera egiten den, nolako tipologiak eraikitzen ditugun, eta nor bizi den, nor dauka aukera hor bizitzeko eta zer egiten duen. Orduan, auzo bakoitzak baditu bere berezitasunak, aurreratu dizuedan bezala, aldezarrekoak eta ensantxeak badute hor faktorea emankomun bat, dala ekipamentu asko, gauza asko gertatzen direla bertan, oso dentsuak direla, aldezarrean segun eta non kokatua dagoen eta ze nola bideratu dan aldezarrak era guztietakoak aurkitu ditzakegu. Batzuk oso turistifikatuak, Donostiarra naiz, Donostiko kasua, Hondarribikoa ere hor dago, zona bat badago oso turistifikatua, beste bat guztiz aldenduta eraikinak zaharrak direlako, eta izgarritasunaz dalako, eta komertziorik ez dagolako, eta hiltzen ari dira. Eta orduan degradatzen diren zona guzti hauek beste batzuentzat dira, egunetan olakoak diren, orduan lurralde mailako irakurketa hori oso importantea da. Eta gero, funtzionaltasunarena, ensantxe burgesak deitzen ziren, ze garai horretan, etzian langileak juten bizitza ensantxeetara, kalitatea handiko etxe bizitzak ziren, material oso onarekin eginda, eta beraz burgesentzat eraikitako tipologikoki eraikinak ziren, baina bai zituztela tailerrak eta jarduera ekonomikoak bertan. Eta langileen auzoak kanpoan geratzen ziren. Esan bezala leheno, zonifikazioaren bitartez guzti hau zelkatu egina. Eta askotan sortu izan dira auzo batzuk pertsona konkretu batzuei zuzenduta, kasu batzuk argiak dira, etxe unifamiliarrak, nor jungo da auzo horretara bizitzera, ez? Edo babes ofizialekoak etxe bizitzak egiten ditugunean ere, baina hor, ari garaia, sesgo bat jartzen auzo horretan, eta nor biziko den etxe horietan. Orduan, tendentzia guztiek esaten dutena da, eta horregatik diot beti historiatik ikasi behar dela, ez? Hori garai batean ona izan bazen, industrializazioak sortu zituen arazo guzti horiek ekiditzeko, azkenean dentsifikatu egintzen, eta hemen hiriak txikia dira, baina Londresen kasuan, edo horrelako hiri masifikatuak, kez beteta, kontaminazio, insalubreak, gauzitasunez beteta, horri kontra egiteko beste aldera joan ginen ohitura daukagun bezala, ez egitearena, eta izan zen, enpresa hor jartzen dugu, auzoa hemen, pobreak hemen, aberatsak hemen, eta dena oso zailkatuta dago. Eta orain, berriro, bueltatu barko goinateke lehenoko auzo funtzional horietara, eta tendentzia, hirigintza mailako tendentzia guztiak horretara doaz. 15 minutuko hiria, ikuspegi feminista, guztiak doaz hibridaziora, danak toki berdinean egon bar dela. Tailerrak lana gure auzoan egon bar dute, dendek gure auzoan egon bar dute, pertsona mota guztietako jendea bizi behar da auzo horretan, ez da, esan bezala bagetoak sortu behar, umeak pertsonalduekin egon behar dira, lanean dagoen jendea gazteekin, euskaldunak inmigranteekin, ikasi dezakete, dana auzo berdinean egon behar dira, eta espazioa konpartitu behar dugu guztiok. Eta horrek sortzen du, komunitatea eta auzo horrek bizia izatea benetan. Aurkituko dugu jendea, zazpitan ikastolara juten edo lanera juten, eguardian aurkituko dugu norbait erosketak egiten, arratsaldean beste pertsona bat, pertsona zaharrak ere paseatzen, eta ez da gertatuko, alde zarrasko, markutu duguna, eta noski horrela da, emakume 70 urtetik aurrerako emakume asko bizi da alde zarretan, errenta bajuko pertsonak ere bizi daitezke inguru batean, altukoak beste batean, tarlako segregazioak, ez? Eta jumarko gineke, guzti hori austera. Eta hori hirigintzatik egin daiteke, noski. Eta gero beste kontu importante bat, eta horrela bukatzen eta inakiri baten diotitza. Eta horregatik ekarri ditut, pare bat liburu norbaitek ere ikusainten. Jangelena asko erabiltzen dugu klasean, baina da la humanización del espacio urbano. Gauzak gertatzeko espazio publikoan eskalaren kontua eta berriro nator eskalara, baina oso garrantzitsua da. Pasagarenean, Maitan eta biok agurainetik etorri garela auzo berri horretatik, eta auzo berri gehienak horrelakoak dira, estandar urbanistiko batzuk, bete behar dituztelako, eskala handiegia da. Errepide gehiegi dago, eta urrutik geratzen da etxe bat bestetik. Alde batetik oso tentsuak direna dauzkagu aldezarrak, tentsifikatzen joan behar zirelako, harresia zeukatelako, eta ezin zuten hasi, ensantxeak bestera batera egin ziren, baina dentsitate majoa daukate, baina oraingo oso bereziki hemen Donostian bestelakoak dira, ez daukagulako hainbeste espazio, hemen daukazutena baino, hemen lauta da itsugarria daukazute, eta nahi adina hasi zaitezke gu ez. Gu baiaretan gaude, eta edo maldan azten gara, edo ez daukagu tokirik, ez? Baina eskala handiegia da.
Eta ikerketatik atera dugun gauza importante bat, eta Jangelek esan zuen 60. hamarkadan, ez da ezer berria, eskala txikiak laguntzen duela harremanak sortzen, eta jendeak eskala humanoa behar duela bere toki horretan sentitzeko. Ez? Plaza handi batean, inor ez da lagungo, banku batean eserita erdian. Baina txikia baldin bada pixkat diskutatua, baina ikusia, baina gertu eta baldintza batzuk bete behar dira espazio publiko hori erosoa egoteko eta bertako jendea. Bueno, aipatzen zenidan elkar bizitzerako baldintzak, ez da. Ezinbesteko baldintza da elkar ezagutzea. Normalean ez ezagunaren aurrean mesfidantza, distantzia, alde ilunak bakarrik ikusteko arriskua. Nik eskolak eman izan ditut hemengo farmazia fakultatean ere eta ematen nien elikaduraren soziologia eta eramaten ditun ikasleak halal harategitara bisitan, ez da. Ikasleak harrituta. Ze jatorrak diren, osea, horrek esan nahi du ordura arte harremanik izan ez zutela eta uste guztiak oso bestelakoak izaten zirela, ez da. Normalean, lehen aipatu dudan bezala, getoak sortzeko arriskua badago, eta hori ez da ona inorrentzat, ez haientzat, ez guretzat, ez euskararentzat. Maslowren piramiden agertu bezala premia diferenteak ditugu eta haiek ezagutu behar gaituzte eta guk ezagutu behar ditugu. Eta burura etortzen zait aurreko astean Taupak eta justu aipatutako kongresu irailean izangoa den kongresu horri begiran Romon antolatutako saio batean, eta egon zen Gasteizko neska beltz bat. 6-8 urterekin Gasteiza etorri zela, eta Euskaldun peto-petoa. Eta hitz egin zuen, niri izugarri gustatu zitzaidan, ze gelditu zen bilutxik. Botazun pentsatzen zuen guztia sano-sano. Seguru bertan zegoen jende askorentzat mingarria izango zitzaiela. Claro, euskeraz egin behar dugula, eta egiten zuen perfecto, baina, claro, guk euskeraz, baina zegoen blokeatuta, osea, ondo hitz egiten zuen, hitz egiterakoan ez zeuken blokeorik. Sentimentutan, percepziotan, euskararen gaiari nola heldu, zeri heldu, nola bideratu, eta ez zeukan problemarik euskaraz adierazteko, baina hor kontraesan bat nungoa zaren, ze kolorekoa zaren, ze bizipen, ze giro, neska hau mugitzen omen zen hemengo mugimendu feministan eta aipatzen zuen adibide bezala. Eske gure bileretan euskaraz egin behar da eta euskarak batzuk dakigu, baina beste batzuk ez, orduan itzulpenarekin. Eta blokeo horretara iritsi beharra dago hizkuntzagatik, osea, kontraesan beteak zegoen. Neska, ez da, eta hori logikoa da. Kontua da, halako egoerak nola bidera genitzake, ez da? Erantzuna ez da erresa. Lehenengo pausua, zein bestean, elkar ezagutzea, elkar ulertzea, eta batzuek eta besteen premiak agerian jarri eta ulertzea. Uste, patu dezunarekin, badago hor beste teoria bat dela segurtasuna bermatzeko edo, eta bada espazio pribatutik publikora juteko sekuentzia bat osatzearena. Eta importantea da elkar ezagutzeko, ez? Jangelek ere aipatzen du liburuan, hau beste Newmanek aipatzen du, baina bada hori, zure etxe espazio pribatuenetik publikoraino juteko degradazio bat egon bardula, aldaketa txiki bat, ez? Pribatu publikoa dana, ondoren pixkat publikoa den espazio batetara jun, eta ondoren ja kale nagusira jun, ez? Eta espazio txiki horietan, zuen naiz eta ez ezagutu hor daukasuna, egunero ikusten baldin badezu
ja beste sentsazio bat ematen dizu, eta horrek ere segurtasuna ematen dizu, eta pertenentziaren zentzu hori ere bai, ez? Eta ondoren bazoaz beste espazio batetara, non beste pertsona batzuk ikusten dituzu, baina normalean ikusi ditzakezu, aztean behin, edo bitan, edo dena delakoa, ez? Eta horrek sortzen dizu segurtasun bat tokiarekiko, ez? Eta hori nik uste ere importantea izan. Iñakiri zuzenduta dago gehien bat. Iruditzen zait, gaur egun paradigma hori migratzaileenak gaindituta dagoela, ze orain daukago eskuin muturra gero eta potenteagoa dena leku guztietan, eta daukagu eskuin muturrekoak ez direnak, baina orain arte onartzen zituztenak, arau batzuk oinarrizkoak zirenak, hizkuntza eskakizunenak, eta abar, eta hori orain ja, ez da onartzen, epaitegi mailan onartu egiten da, eta orain daukagun arazoa diversifikatu egin da. Eta iruditzen zait orain ja migratzaileen gaia badela, baina horrekin batera dago migratzaileak ez direnen gaia, eta komplikatu egin dela daukagun erronka. Eta Oianari egin duzun aurkezpena oso interesgarria eta oso ona izan da, baina lurralde gidalerroetan sartu zen euskeraren gaia, eta gero badago dekretu bat ere bai udalek eta hirigintza plangintza egin behar dutenean kontuan izan behar dela euskeraren zer nolako eragina izango duen, eta galdetu nahi nizun zer eraginkortasun daukan horrek praktikan. Iruditzen zait teorian denok ulertzen duguna, badela gai bat kontuan izan behar dena, baina ni Jaurlaritzan nengoen sartu genuenean euskeraren gaia lurralde gidalerroetan, eta zeuden nortzuk esaten zuten tramite bat gehiago zela. Eta ez dakiz ze puntura arte arrazoia izan dezaketen, hala, nire iritzia da beti izan behar dela kontua, baina askotan egiten diren, hausnarketak dira gertatzen denari buruz, baina ze tresnak dauden horretan eraginkorrak izateko, hori ere ez da erreza. Bai, Iñaki, nahi zuzuk erantzun lehenengo, edo? Bai, ados diozunarekin, problemak, arazoak metatzen zaizkigu, baina jakitun izan behar dugu, hizkuntza gutxitu guztien kasua maldaz gora gabiltzela beti. Eta nekeza dela, eta beti mundu globalean nagusitzen diren baldintzen kontra gabiltzala, eta baina kontziente izan behar dugu horretaz, eta agertuko zaizkigu kontrako baldintza diferenteak, denborak aurrera egin ala, baina nik beti esaten du, frankismo garaian okerrago egin den, eta aurrera egin genuen. Orduan kontua da, konpromisoaren premia dugula komunitate bezala eta norbanakoak bezala, eta egoera ez dagoela bideratuta eta berez joateko modukoa ez, beti aleginak egin beharko ditugula eta garai txarragoa izan ditugula, eta horietan aurrera egiten asmatu genuen. Orduan, animo. Ezin dugun pentsatzen hitz egiten ari zinetenean,
lehen osan dudanean historia errepikatu egiten dela, ez, desarrollismo garaian ere 30. hamarkadan zenbat inmigrante etorri ziren euskaraz jakin gabe, nire gurasoak oien barne, eta ni hemen nago euskaraz hitz egiten ikastola batean ikasi nuelako, ez. Eta nire ikasleen artean gaur egun txinatar jatorria eta arabiar jatorria duten ikasle pila bat ditugu euskaraz matrikulatuta. Orduan agian orain Masloweko base hori indartu arte eta gora igo arte, beraien seme-alaba gero bai jakingo dutela euskeraz edo, ez. Orduan egoera asko sobea da, nik uste dut beste garai horria baino ez, orduan, bueno, ez dakit. Hori, zure gaia da, baina apuntu hori egin nahi. Eta komentatu didazunarekin, bai, badago hori egitearen beharra, badago ere bai ikuspegi feministatik ere txosten bat egitearen beharra, auzo berri bat egiten den bakoitzean, eta tamalez askotan, hori da, ez, tik bat egin, hemen dago dokumentoa, kopia-pega bat da, eta ez du benetan sakontzen egin behar dituen zeregin horietan, ez, nik uste guzti hori kontutan hartu behar dela proiektua hasi baino lehen, erreflexio guzti hauek proiektua hasi baino lehen, eta askotan bukatzen danean egiten da tramite bat bezala aipatutakoa, baina, bueno, hobetze aldera gure ikerketaren helburuetako bat bazan kontribuzioak egitera eleari. Denan gaia egia da oso konplexua dela, oso konplexua hirigintza eta euskararen arteko harreman hau, herria nola eragin dezakeen euskal hiztunei edo bertako bizitzari auzo berri bat, oso gai konplexua da, eta bueno, nik uste ikerketa honek lagundu dezakela hobetzen erramienta hori, ze gaur egun, bai, asko betu daiteke. Bai, lehen, aipatu duzun lehen aurkezpenean, ikastolak, goera jakin batean, ikastolaren inguruan, hor harremanak euskeraz eta hori nabaria zela gero lekuan lekuko zean, ez da. Hori, bai, ikastola adibidez, Ramon Bajo, hemen Gasteizen, horrek euskaldetik eta lanildo sendoa eta ondo planteatuta omen darama, eta duela 2 hilabete gure bilobarekin hor parketxoan, goiko parkean, topo egin genuen 10 bat urteko kuadrilatxo batekin, horietako gehienak ez txuriak, ez dakit nola esan inoiz minduta ez esateko, ez sentitzeko, eta denak euskeraz ari ziren, ikastolaren bueltan. Orduan, importantea da, auzo guztietan, zonalde guztietan, bilgune egokiak sortzea, eta gero, umeen bueltan gurasoak ere elkartu egiten dira, eta harremanetan jarri, eta bestela burura etortzen zait, leku batzutan antolatzen diren bazkari kulturalak edo ez dakit nola deitu. Bakoitza bere komunitateko janari tipiko bat, prestatzen duela, elkarrezagutu. Orduan, halako ekimenak oso importanteak dira giroak sortzeko. Bai euskararen inguruan, bai batzuk eta besteen arteko harremanak sortzeko eta sendotzeko. Nik, osnarketa edo ez dakiz, galdera ez dakit nun kokatuko dudan, baina bai kuriosa egiten zait gaur egungo egoera soziolinguistikoa Euskal Herrian, alegia. Nik ezagin munduan egongo den, segura ez jakintasunetik ari naiz, baina ezagin munduan egongo den hizkuntza minorizatu bat, nolabait elite baten eskuetan dagoena. Osea, iruditzen zait, eta ez dakitea dozaudeten, baina bada azken hamarkadetako fenomeno bat, nolabait euskara lehen baserritarren eta jendez jantzien hizkuntza izanik, pasada gaur egun nire ustez, eta esan dakoa, ez jakintasunetik ari naiz, baina iruditzen zait, elite baten hizkuntza badela, ez? Eta orduan pixkat paradoxikoa da batetik hizkuntza minorizatu gutxitua izatea, eta bestetik, badago nire ustez, elite sortu berri baten eskuetan, nolabait, ez? Eta batetik planteatza paradoxa hori, ez? Paradoxikoa izango litzateke, nolabait kaleko edo nolabait esateko jende pobrearen hizkuntza zenean etzen galdu, eta orain elite baten hizkuntza izanik galdu zedila, ez? Akaso paradoxikoa izango litzateke. Eta bestetik galdetu nahi nuke,
nola eragiten dion horrek esate bateko migrazioari eta bar, ez? Ze hor hitz egin da integrazioa eta hori, eta pensatzen dut horrek ere bere eragina baduela, ez? Ez da egitu lertu den, baina hori. Bai, uste dut gehiago zuretzako dela, ez? Galdera hori. Kuriosa egiten zait fenomen hori azken batean, ez? Bai, entzun izan dut ikuspegi hori, bueno, elitea definitzea, niri burura etortzen zait, bai, abantailak ditu, eta orduan gizartean egoera pixkat hobea edo eroso duten askoren kasuan euskara tartean dagoela eta hori ez. Hala ere galdetuko nuke, ze dimentsiok agintzen du gure gizartean? Ekonomiak. Ekonomian euskara nagusitzen da. Orduan, elitearena nik ulertzen dut zergatik esaten den, baina gizartean nagusi den parametroan, hor euskarak ez du agintzen. Orduan elitearena eta gero etorkinek ikusten badute ondo kokatutako pertsonak euskaldunak direla eta euskaraz egiten dutela, ez dakitela, baizik eta euskaraz egiten dutela, haiek ere kopiatuko lukete. Baina ikusten dute ondo kokatutako pertsonek euskaraz egiten dutela, horrela. Kasuren batzutan. Garrantzia handia daukala, ez? Baina adibidez nik ikusten dut japonieraren kasuan, gu japonez inguratuta gaude, ez? Kotxeak, motoak, trenak, fotokopiagailuak, erlojuak, dena da japonesa gure inguruan, eta inork ez daki japonesez. Baina mundu mailan gertatzen den fenomeno bada. Horren nik uste dut hor, bai, arrazoia daukazue hori esatezunean, baina bai da beste ezaugarri bat, ez? Eta da hizkuntzaren ezaugarriak. Japoniera da pixkat euskararen antzekoa, aditza atzean ipintzen du, morfologia komplikatua dauka, eta nik uste gauza guzti horiek ere freno handia dela hizkuntzaren erabilerarako, ez? Estan ez du ingles, ez Europako inglesa, baizik eta ingles amerikanoa eta oso horrexea da ikasteko. Beste horren beste txinerarekin, ez? Behin gainditzen dutenean bere grafia, ziurrenik txinerak arrakasta handia izango du. Orduan bai, erabat ados nago, esaten duzu guztiarekin, ez? Baina, nik uste ezin degula alde batea utzi hizkuntzaren ezaugarri. Migrazioek, ez dakit, gure nolait izpiluaren aurrean jartzen gaitula gu. Osa, ez dela, ez, eta erabat ados plantatu dituzuen gauza guztiekin, edo ez bada guztiekin. Arazoa ez da migrantea, baizik eta nire ustez hori. Izpiluaren aurrean jartzen gaitu, adibide zehatz bat, ez, eta nire pertsonalki, niretzat, burua uste handi bat dena. Momentu honetan, zautuko dezue, salburuan, malitarrekin, badagolako saltxa bat, horko sarean nabil ni, eta sarea berak, harrera sarea, eta berai laguntza eskaintzeko eta bar, gaztelania ikastaroak eskaintzen dizkie. Beraiekin, frantsesez edo gaztelaniaz komunikatzen gara, Google Traduktor bidez, gure inguruan frantsesa dakiten pertsonen bidez, eta bar. Beraietako askok ere ez dakite frantsesa. Soninke edo banbara. Hango eskualdetako, dependez eskualdetatik datozen, hizkuntza bat beste edo beste batzuk dakizkite. Baina, bihurtzen ari gara gaztelania, gure hizkuntza komuna. Eta da, Maslowren piramide hori aipatzen desunean, hori da nire etortzen zaidana, zein den hizkuntza utila, pragmatikoa, beharrezkoa, derrigorrezkoa, kasi, eta zein osagarria. Eta ze punturaino elebidunok, ez gara bakarrik euskaldunak, eta hori niretzat bada neurri batean arazoaren parte nagusia,
Da, ze punturaino egiten dugun guk euskara osagarri eta ez beharrezko. Ez? Arauetatik arago eta olako kontatik arago. Eta hortik, ze punturaino gauden gu ere prest nolabait egoera diglosiko horretan halako behar bat sortzeko, ez? Eta feminismoaren eremuan askotan hitz egin da, ez? Gertatuko litzateke zaintza greba bat egongo balitz, hizkuntzaren eremuan ere gai, gertatuko litzateke hizkuntza greba bat egongo balitz, eta elebidunok soilik euskeraz egingo bagenu egun batean, ez? Eta azaleratu diglosia hori, hizkuntza gatazka hori, eta bar, eta bar. Baina, ulertzen dut ere bai, inundikan ere gaurkoz ez gaudela baldintza sozial batzuetan hori planteatzeko eta gatazka mutur horretara eramateko. Eta beraz, ekuazio horrekoa dauka, ebazpena, despejatu daiteke hori, egoera horretara iritsi gaitezke, ezin bagara egoera horretara iritsi, kriston lana dago, aipatu ezun guzti horretan, bestea nolabait konbentzitu, seduzitu eta bar, baina azkenean beti egongo gara maldan gora, ez da hor remediorik. Eta horrekin ados ez da. Niri burura etortzen zaizkit gora jakin batzuk. Ni Bilbon ikasten nengoela, eta ni Euskaldun berria naiz. Eta joaten nintzen gaur egun ohikoak diren saio horietara gaitasuna areagotzeko eta hori ez da talde horietara. Eta gogoan dut hori zen 76an edo. Eta gogoan dut taldeko batek esan zuen, 2 urteko epea eman behar dugu hemen denok euskara ikar dezaten. Denbora tarte horten ikasten ez duena, kanpora. Ni Gasteiztarra izanik, guraso patateroak eta familia guztia patateroa, esaten, bakarri geldituko nahi Gasteizen. Osea, nik uste gauzak neurrian hartu behar direla momentu guztietan. Eta nik aitortu izan dut, Araban euskarak lortu badu normalizazio bat, ez erabileran, baina euskara ja bertakoa da. Gogoan izan dezagun Unidad Alabesak 80ean kontran zegoen eta nagusitzen zela Araban. 30 urte beranduago euskara hemengoa ere bada. Bueno, zergatik, mutil horrek aipatzen zuena aplikatzen hasi eskero, ze gertatuko zen hemen. Euskararen kontra nagusiki eta pikutara dena. Baina kuriosoa da, kontakizun hori etzela hain salbuespen izan. Urtea pasahala kontatu zidaten Txiki Benegasek, transizio garai hortan, PNV-koi esaten zien, bueno, urte batzuk emango dizkiguzue euskara ikasteko, ez da? Osea, inposatu eta baino lehenago, ez da? Osea, eta bueno, hartutako bidea izan zen pragmatikoa, errealitatea kontuan hartuta, gehiago egin behar zela eta segurazko, eta gutxiago egiteko arriskoa ere bat zegoen, baina planteamendu erabat radikalekin segurazko hainbat egoeretan talka egiten dugu eta pikutara dena, orduan nola bideratu. Zaila, bueno, pentsatu dezagun, hori erronka politxa. Bueno, barkatuko nauzue, badakit beste baten bat hitza hartu nahi duela, baina emango dugu bukaera eztabaidatxo honi, baina kanpoan ere aukera daukagu, hizketan jarraitzeko, eztabaidatzeko eta gure bi gonbidatuekin egoteko. Eta hori, eskerrik asko bertaratzeagatik eta aipatzea, betaldetikan olako saioak antolatzen jarraituko dugula, gure asmoa da udazkenean beste bat egitea, eta horrela jarraituko dugula momentuz. Urtean edo 2 horrelako saio antolatzen,
eta bazkide guztia gonbidatuta gaudela bertan parte hartzera. Eta hori, eskerrik asko bazkidei eta kanpoko jendeari ere, gonbidatuei ere eskerrik asko.